Bueno, atxaldeon, Lizartza etorri zaten guztioi, eskerrik asko etortzagatikan. Hasiera baten nahi dizuet komentatu, zozketa bat ingo dela, mahala lote badao zozketatzeko, hemen atzen ikusi dezakezuen bezala, eta txartelak 2 euro balioko du, eta bukaeran zozketa hori ingo da. Orduan animatzen bazate, ondo. Gaur Lizartzan lehenengo aldiz 1984 urten ekitaldi hau egin zan, eta gero urte batzutan etzan egin, eta hoen dela 2 urte berriz ekitaldi hau egiteko autua egin zan, jendea gogotxu zuelako, eta ekitaldi hau antolatzen Lizartzako udala, Otxolar dantza taldea, Itudi elkarlanean, eta baita Gipuzkoako euskal dantzarien biltzarra ere. Eta, eskerrik asko begei. Eta bestetikan, beti honekin hasi baino lehen, beti hausnarketa bateako gai bat atatzen dut, eta askotan, aldizkarik irakurtzen dute naiz, edo Ataria, Berria, Gara, Mila aldizkari iparraldeko bai, eta horten ez nuen ezer topatzen, pixkat beroke eta lanetan hasteko. Eta orduan pasatzen zaiten, lehengo hasten gauza bat pasatzen zaiten, eta zuekin partekatzen dut, formazio batea junitzen lasartea, uste lehengo hasten izango zela, edo pare bat haste dola, eta gaur beste formazio bat jaso behar genuen, eta nik ezin nula jun, hau aurkeztu nulako gazte, suelto euskal txapelketa aurkezten nulako, eta batek galetu ziten, guaindikan gaztek euskal dantza, suelto dantza hau egiten duten. Eta momentun ez nuen erantzun, eta gero etxe etorritakon, pentsatu nuen, ontaz hausnartukoet, ekitaldin, eta hainbat arrazoiola jarriko ditut, zatikan, gaztek, guaindikan euskal dantzako autua egun behar duten, ez? Eta, 15 bat okurritu zaizkit, baina gaur hemen 4 partekatuko ditut, bestela atxalde oso jango nitzake. Eta, lehen eginik eta behin, gaur gaztek asko behar dutena, ongizatea jarriet, ongizate partekatua, bakardadea utziten dute, entxeguk iten dituzte, taldean aitzen dira, binaka itzen dira, irakasle bat eukitzen dute, eta bere aisia orduan, bakarde orde hoi ekidinez, itzen dira taldean, ez? Eta hoi gaur egun gaztengan, sekulako bakigu denak, ze importantea dan, bestela orduk eta ordu bakardadean eman ditzaketelako. Bigarrena okurritzu zait, kirola da, kirola guztik dira oso onak, bai fisikoki, bai mentalki, denontzako adinotan, eta oaindikan adinotan, estresa dela eta gauz asko dela, oaindikan dira importanteagoa da. Hirugarrena okurritzu zait musika. Musikak ezin dedukatu, garuna eta musikaren artean harreman oso estua daola, ikerlari batzuk aitu nahiz irakurtzen, eta esaten dute, burmuin osasuntxu bat izateko musika ezinbestekoa dela, harmoniak entzuten ditugu eta jarraitzen baitugu beti garuna estimulatu iten da. Orduan eta emozionalki ere lagundu iten du, orduan gazteengat, 3. bat hori okurritzu zait. Eta 4. nola ez identidadea, zatikan euskal dantza iten nahi dira, eta orduan euskal kulturari, euskal ohiturari, euskal hizkuntzari identidade bat ematen dio, norbanakoak eri identidade bat, bestela galduta jauten geha askotan gizarten. Eta gaur egun importantea da, identidade eukitzea, ez? Komunitatearen parte izateko sentsazio bat. Eta orduan, arrazoi hauek bintzat, hauek ipatu nahi dituzke. Esan bezala, beste 10 bat bauzkat, baina luzatu ingo gineak eta ez dut luzatu nahi. Orduan, arrazoi hauegatik, pentsatzen dut euskal dantzak, jende asko daula lanen, irakasten, ikusten, apreziatzen, bakoitzak aldu nenen, hemen zueke baita hoi bultzatzen nahi zeate, dantza talde asko dago Euskal Herrin, denak mantentzen, lan izugarri egiten dute euskal dantzak mantentzeko, berreskuratzeko, indartzeko, dantzarik gaurko protagonistake beren aixian, indute autu bat eta autua izan da euskal dantzaitea. Ez futbola, ez inglesa, baizik eta euskal dantzaitea eta horri eutxin nahi diete. Zuek, familiak baita, honea etortze zaten ikusleek, denai eskerrik asko, eta askotan autu bat inberdala eta jarraitzeko hortan lanean. Eta behin hausnarketa da, gaurko lanari eutxiko diogu, gaur 7 bikote daude, 14 gazte dira, eta 2 baldintza betetzen dituzte, denak 16 urte azpikok dira, eta denak harina eta fandangoa dantzatzen, espertok dira edo onak dira. Así que 2 baldintza dira dauzkate. Eta hori egiteko aurretikan, klaro musika behar dugu, eta gaurko ekitaldia girotzeko 2 musikari ditugu, txalo batez agurtuko ditugu, Mamen Maltzeta, trikitelariakin, eta Nerea Ugarte panderoakin.
Eta eskatuko diegu pixkat dantzarika, pixkat erritmoa ikusteko, nola izango dan kantua ikusteko eskatuko diegu fandango tarin bat jotzeko aurrena, eta hola dantzarik pixkat egokituten dira erritmora ere bai. Aurrena hoxe joko dute. Musikariz gain, noski importantea dira epaimahaikideek bai, hauek erabakiko dute gaur nor izango dan txapelduna, eta orduan behai baita ongi etorri egingo diegu. Behaiek dira Antxon Mendizabal, Naikorei Bizuete eta Xavier Mendizabal. Eta idazkari lanetan Estibaliz Iturria dituko da. Eta salkatu naiz eta harina jo behar dute da baita, orduan harina joko dute guain. Hemen bestez ja musikarik aurkeztuta daude, epaimahaikideek bai, idazkariare bai, eta protagonistak falta dira 7 bikoteak. Banan-bana deituko ditugu bikoteak, 7 bikoteak, igotzen joango dira, eta orduan zozketa horren urrenkeran deituko ditugu. Lehenengo bikotea, denak igoko dira, barkatu. Igo bai. Aurkezpena egiteko pauso bat egingo dute eta banan-bana bikoteak esango ditut. Lehenengo bikotea, Jone Leon eta Lore Lizarralde Azpeitiarrak. Bigarren bikotea, Nora Davila, Julen Lertxundi, Zurgi Gazteasun.
Bosgarren bikotea, Laiene Zama, Julen Urrastia, Azpeitia Zestoa. Seigarren bikotea, Elene Astiazaran, Oier Arriagan, Azpeitiarrak. Eta zazpigarren bikotea, Aiara Ezama, Maialen Araguren, Azpeitiarrak. Bueno, eta behin aurkezpenak eginda txapelketa ekingo diogu, baina aurretik esan nahi dugu 8. bikote bat egotekoa zala, Azpeitiarrak zian, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Beñatek Bentsusoan bine hartu dut, ezin izan du gaurkoan egon hemen, baina animok bialtzezkiogu eta urrengo urteen etortzean. Bira, hemen baldin badago gainera, beste urte baten izangoa. Bueno, eta oen bai musikarik, epaimaiak, protagonistak ezautu dugu, orduan txapelketei ekingo diogu, eta tozela hortako, zozketak erabakitako urrenkeran, lehenengo bikotea, Azpeitiarrak, Jone Leon eta Lore Lizarralde. Prestatu dadila urrengo bikotea Nahora Davila eta Julen Lertxundi.
Datorrela, bigarren bikotea, Nora Davila, Julen Lertxundi. Prestatu dadila hurrengo bikotea, Amane Uranga, Ioritz Iriarte. Datorrela, hurrengo bikotea, Amane Uranga, Ioritz Iriarte. Thank you.
Prestatu daitezela June Aguado, Ibai Izagirre. Datorrela, hurrengo bikotea, June Aguado, Ibai Izagirre. Prestatu dadila hurrengo bikotea, Laigene Zama, Julen Urrestilla.
Datorrela, hurrengo bikotea, Laiene Ezama, Julen Urrestilla. Prestatu dadila hurrengo bikotea, Helene Astiazaran, Oiger Arriaran.
Datorrela hurrengo bikotea Helene Astiazaran, Oier Arriaran. Prestatu dadila hurrengo bikotea Aiara Ezama, Maialen Aranguren. Datorrela gaur arratsaldeko azken bikotea Aiara Ezama, Maialen Aranguren.
Bueno, honen bestez, dantzaria bukatu dute gaur arratsaldeko lana, bukatu dituzte ariketa puntuagarriak, eta guain epaimaikideek bere lanak behar dituzte, idazkariak eragiketak zuzenin behar ditut, orduan tartetxo bat emango diogu, eta tartetxo horretan lehenengo 4 bikoteek fandangoa dantzatuko dute, eta hurrengo 3 bikoteek harina dantzatuko dutela. Beraz, mesez, igo daiteztela lehen 4 bikoteak, Jone Leon, Lore Lizarralde, Nora Davila, Julen Lertxundi, Amane Uranga, Ioritz Iriarte, June Aguado eta Ibai Izagirre. Eta fandangoa dantzatuko dute. Eskerrik asko. Mila esker eta beste 3 bikoteek, Laien Ezama, Julen Urrestiga, Elene Astiazaran, Oier Herriaran, Aiara Ezama, Maialen Aranguren, eskerrik asko etortzeagatik eta hauek harina dantzatuko dute.
Bueno, zazpi bikote hauek bukatu dute atxaldeko lana, ederki girotu dute Lizartza. Denai, nire ustez denak oso ondo aitu dira, eutxin berdi horri, esike bintzat txalo bat denontzako, primerara ikuzet eta denak, amalauak. Zorionak denoi. Behin dantzarik ja erakustaldia egin da, saria ematen hasi behar dugu, eta hortako eskatuko jeto holtza pertsona batzu etortzeko saria emateko ondoren, bale? Orduan, mesedez igo daitezela holtza gainea, Otxolar dantza taldeko batzordekideak dien, Maialen Zazpe eta Lasne Beristain, baita Lide Bengotxea ere, Lizartzako zinegotzia den Jone Zubeldia, eta Otxolar dantza taldeko kidea den, eta aurreko 2 urtetan hemen ekitaldi honetan irabazle izan den Onditz Esnaolare bai. Mesedez idiotzeko denak holtza gainera sariak emateko. Eskerrik asko. Mesedez, Malentxo, eskartuko gondizuke etorriko bazina sari emateare baita. Eskerrik asko. Bueno, dagoeneko eskundete zerrenda eta lehenengo 3 postuetan salkatu ez diren dantzariak diploma, Ezeizako pasta kaja bat eta 50 euroko dieta jasoko dute. Eta oholtza deituko ditugu ateradian ordenean, bale? Orduan, mesedez igo daitezela saria jasotzea. Jone Leon eta Lore Lizarralde, Azpeitikoak. Bueno, urrengoak, June Aguado eta Ibai Izagirre, Amasa Bigabona eta Seguruakoak. Urrengoak, Laiene Ezama, Julen Urrestiga, Azpeitia Zestoa. Eta esan bezala urrenkeran nago, Aiara Ezama eta Maialen Aranguren, Azpeitiarrak baita. Eskerrik asko etortzeagatik. Zorionak oso batu zatetan. Bueno, jarraian, eta emozio pixkat ematearen, 3. sailkatuakin jungo gea. Hauek pastakaja bat, diploma eta 1 euroko saria izango dute. Eta Otxolar dantza taldeko Lide Bengotxeak emango die saria.
Eta honen bestez, hirugarrenak dira, Helene Astiazaran, Oier Arriaran, Azpeitiarrak. Zorionak. Bueno, bigarren sailkatuak, Lizartzako zinegotzia den Jone Zubeldiak emango die saria. Hauek, baita diploma izango dute, pastakaja eta dirua izango dute, eta bigarrenak dira Amane Uranga, Amarotzekoa, eta Ioritz Iriarte Lesakarra. Zorionak. Bueno, eta honen bestez, gaur Lizartzan hemen gazte suelto txapelketa hontan, irabazleak eta lehenengo saria jasoko dute Onditz Esnaolaren eskutik, bea Otxolar dantza taldekoa, eta aurreko bitan hemen irabazle izan dana. Hauek baita, kaixo zorionak, pasta kaja, diploma, dirua, txapela eta zapia jasoko dute asikeio eta zorionak. Osan daukutatu. Bueno, eta amaitzeko ekitaldi honetako irabazlek fandango eta harin egingo gue, baina aurretik arnas hartzeko 5 minutu emango izkiet, ze daukagu herrin beste dantzari bat gaztea dana, eta gaur gaztek dia protagonista. Eta agurra prestatzeko nik agurtu beharren beha izan diot, bertxolaria danez, dantzari aparte, 2 bertxo botatzeko. Eta orduan jare bengoetxea, beha de baita dantzari dana, agurra beha botako du, eta gero fandangoa eta harina dantzatuko dute. Así que 2 minutu dauzkazu arnas hartzeko. Eskerrik asko. Triki pandero izan ditugu hemen bertatik bertara. Haze giroa ta ze nibela, ze dantzariak bistara. Arratsaldea hemen bilduta ta plan aparta izan da. Mi esker denoi hurbiltzearren beste behin ere plazara. Neskazen mutil izan ditu, neskazen mutil zazpibikote estenatoki barrura, fandangoa eta harina beti izan den modura, pasaditzagun ez daitezen gal gure dantzak ta gure euskal
Eskaiaren. Bueno, zorionak bikote eta guain ja zuen esko batzea eskerrik asko parte hartzatik.